Makoki Faktoriak ekoiztutako podcasta. Marruma kulturala. Bai. Bueno, kaixo eta ongi etorriak Marruma kulturaren aurkezpen berri batetara. Gaur Navarralde fundazioko bat da. Vale, fundazioko Angel Rekalde dugu. Eta bueno, liburu sorta bat aurkeztera dator. Berez uste genuen komiki bat aurkeztera zentorrela Amaiurrekin, baina 3 liburuekin agertu dira hemen, eta bira, guretzako beto. Besterik gabe, berarekin utziko zaituzte, berak askoz gehiago dakin honen inguruan, eta mesedez, txalo bat, eta aurrera. Bueno, eskerrik asko. Atxaldeon, lehendabizi eskerrak eman Marrumako lagunei hori olako ekitaldia edo olako aurkezpena antolatzeagatik, guretzat, gu egiten dugu olako lana eta behar dugu hori zabaldu edo, eta orduan, ondo datorkigu olako antolakuntza. Dakizuenez, pasaden urtean izan zen Amaiurko batailaren mendeurrena, 500 urte gertatu zela, eta horren arira gauza asko antolatu ziren, normalean ez bezala. Amaiur izan zen, gure artean da memorialekua, esaten dena, memorialekua. Bere momentuan izan zen gaztelu famatua, gertatu ziren gauza batzuk esaten zuten, han azken Nafarroaren konkistaren azken bataila izan zela, ezen azkena, baina igual esanguratsuena bai, eta edozen kasutan simbolikoki bai. Eta hola, urte mendeurrena izatean, bere esan nahiaz, gu saiatu ginen hori lantzen eta ezagutzea ematen. Memorialekuak importantea dira bere esan nahiagatik. Pentsatzen badugu Gernikako arbola eta hori badauka esan nahi bat, eta horregatik da garrantzitsua guretzat. Eta horregatik baloratzen dugu eta horregatik transmititzen da. Bere esan nahia transmititzen den neurrian, bestela galtzen da, desagertzen da. Eta gauza askotan, gai askotan hori gertatzen zaigu. Ez dugula ezagutzen gure historia, ez dugula ezagutzen ze gertatu den, edo horren atzean ze esan nahi dagoen. Horregatik guk olako gai hartzen dugunean, jorratzen dugu bere esan nahia. Hori da, gero ikusiko duzu eta, Xabier Irujo bideo baten esango du, nik esango dizuet, Amaiur oso esanguratsua da, arrazoi desberdinengatik, baina batez ere 3 zentzutan. Alde batetik, Nafarroako erresistentziaren simboloa delako, erresistentzia. Beste aldetik, Nafarroako independentziaren simboloa ere bai. Eta 3. neurrian, gero azalduko dizuet zeratik, baita ere gure herriaren existentziaren simboloa. Badauka bere logika, eta gero pixkat azalduko dizuet, orain ez nahi sartuko, ze pixkat lantzeko eta hori erakusteko, nik ekarri ditut bideo pare bat, eta ikusiko duzue, horiek ni baino beto hitz egiten dutela. Bata da bakarrik komikiaren aurkezpen bat, erabili genuen, atera genuenean, erabili genuen hori azaltzeko, eta bestea da, memorialekua landuta, edo memorialeku gisa, Navarralden egin genuen bideoa, Orduan, hasiko beha hemendik, eta gero, nahi baduzue, nik ez dut hitz egiteko asmorik, nahiago nuke, solasaldi bat, galderak, edo nahi duzutena. Baina, behintzat, oinarrizkoa azalduko dizuet.
Zure Sabino Arana gurekin parte hartu zuela, nahita, jun ginen, beraiek ere implikatzea, hola ez izateko beti talde baten produktua, baizik eta ailegatzeko jende gehiago gana, eta hori. Bideo hori izan zen batez ere publizidadea, pixkat promozionatzeko, ikusi duzu. Bigarrena serioago da, eta da nolabaiteko dokumentazio lana edo dokumentalisten lana, memorialeku horren esan nahia ondo azaltzeko. Xabier Irujo historialaria, badakizue, eta Isabel Aleman, Amaiurko alkatesak, bilak hitz egiten dute eta kontatzen dute, bai, historia aldetik eta bai, herriko jenden aldetik nola bizidan olako memoria gunea. Amaiur berez, 3 ikur dira bat. Alde batetik Amaiur da independentziaren defentsaren ikurra, bestetik da independentziaren ikur, eta bestetik da baitare bi Nafarroen batasunaren ikurra. Euskalduna gara, nafartarra gara, eta amaiurtarra gara, ez? Eta hemen gertatu zen, orduen, ari hortaik tiretuz, ez? Eta ari horri helduz, segitzen dugu bizitzen. Hamar urteko gerra batek suposatzen du resistentzia handia. Eta Amaiurrek pixka bat simbolizatzen du esfortzu hori. 10 urteko esfortzu bat Gaztela eta Aragoiko tropen kontra. Amaiur bihurtu da simbolo, duela 800 urte borrokatu zutenen artean herritarrak zeudelako. Ez ziren mercenario hutsak, ez? Baizik eta beren erregeari leialak sentitzen ziren herritarrak, herriko jendea ere, orden nik uste dut horrek balio erantzia ematen diola. Berrogeita 10 urte geroago galduko zuen independentzia hegoaldeko Nafarroak, erresumak, eta 1851ean. Eta horrexegatik Amaiur garatzen denean ikur gisa garatzen da benetan Nafarroan independentzia galdu zuenean. Orduan hartu zuen indarra Amaiurrek ikur gisa eta Juan Iturralde-Izuten eskutik garatu zen independentziaren ikur. Hau da Nafarroako armeria liburua, eta hemen ikusten dugu oso garbi zein den jatorriz Nafarroako armarria pomelatua eta ez gerora irudikatuko dan katez egindako armarria. Bertan baziren lagun asko, Arturo Campion, Navarro Bioslada, eta besteak beste Juan Iturralde-Izuet, baita ere Estanislao Arantzadizku eta bar. Eta Juan Iturralde-Izuetek ikusi zuen Amaiurrengan independentziaren ikurra. Duela 100 urte, garai hartako ilustratu batzuk eta abiatu zuten monolito hau goratzea, ezta? 400 urte iten zuten gertakari horietaz oroitzeko edo ez atzentzeko. Monolitoa inauguratu zenean 1922an
eta hori baino lehen ere sortu zuen izugarrizko debatea eztabaida Nafarroan, ze esan bezala beti dago kontraikur bat, estatu gabeko herrien ikurren inguru hitz egiten ari garenean. Eta kasu honetan, tradizionalistek, karlistek, garai hartako euskaroen oposizioak lehertu zuen monolitoa 9 urte geroago. Gerra zibil etorri zen ondotik, frankismoa eta frankismoatik akitu berritan, garai hartako gazteak sortu zuten Gaztelu elkartea berriz ere monolitoa goratzeko hor zeuden errestuekin. Tristea da, gertatu zena, Nafarroak bere independentzia galdu zuen, baino ara, etzen hil horrekin, gure espiritua eta gure nortasuna eta identitatea. Gelditu gara orai Esaingo lepoan, Arrie Goitigeteko. Jon Amianok eta gandute Arrie jipian eta materiala, eta orai beharko dugu txandaka maldaien, nire nahi zaiko, baina ni gaintut pasta eta txampaina. Eta hemen segitzen dugu borrokan baketik, garena izaten sentitzeko eta izateko. Venga, gozen! Ole, venga, va, ahí. Tiene gurri. Peñaño. Bai. Ese, tú, eneko sartzen da tartean. Erratuza maigarri dela, Ez. Aurten ari garena, hoi da, berriz ere egurra ematen zuai, hori sustatzen, etorkizunean, gure orain txikiak diren aurroiek eta segi dezaten hontan lanean. Hortik orduen? Venga, va! Ez dago, herri libre batentzat, independentzia bezain ikur handiagorik. Ez dago. Eta horregatik borrokatu ziren 200 soldadu horiek eta horregatik jarraitzen dugu gaur egun horren alde borrokatzen. Niretako honek erakusten duena da, duela 800 urte herria egon zen hor, duela 100 urte lehenbiziko monolitoa goratu zutenean ere, duela 40 ere, eta orai hemen segitzen dugu, eta herritarrak ez baginen hemen, segurezkire hau dena etzen hemen egoin, ez? Eta hortaz hau, zuei omenaldi bat, amaiurtarrei eta amaiurri, eta gora amaiur eta amaiurtarrak.
Bueno, ikusi duzue, nahita sartu dugu azkeneko irudiak, badukate bere esan nahia. Memorialekua da, horretarako balio dute olako tokiak eta hori, eta ikusi duzue azkeneko ekitaldia edo ekintza oso instituzionala izan dela, ez? Hor egin zen, eta guretzat oso interesante. Zergatik, orain dela 14 urte egin genuen kriston lana eta kriston kanpaina Nafarroako konkista izan zelako. Garai hartan, Nafarroako gobernutik planteatu zen, ospatu behar zela Nafarroako Espainiarekiko inkorporazioa. Voluntarioki Nafarroa sartu zela Espainia eta horrekin sortu zen gaurko Espainia. Eta horren aurka esan genuen, ez. Gerra izan zen, inbasioa, borroka, violentzia, tabar. Eta orduan egin genuen kriston kanpaina, hitzaldiak, beste bideo bat, eta lortu genuen, baina orduan ez zen egin inolako ekintzarik instituzionalik, ez zen ezer egin instituzionaldetik. Orain, 15 urte beranduago, bai. Horrek esan nahi du, zeozer irabazi degula. Lehen ezen gai erakargarria politikoentzako, orain bai. Horrek esan nahi du jendeentzako, nolabaiteko kontzientzia badagola, eta hori ja da aktibo elektoral. Zeozer irabazi dugu. Indikadore bat. Osea, ikusten duzu, gu positiboki baloratzen dugu. Bueno, pixka kontatzeagatik. Ekarri dugu komikia, eta komikia dauka, helburu bat. Hor kontatzen dena da, amaiurren ze gertatu zen. Ze askotan, gertatzen zaigu, hor daukagula monumento bat, daukagu kale baten izena, daukagu edo zer gauza, eta ez dakigu zergatik. Ni adibidez Tolosako naiz, hona etorri, eta gros. Zergatik da gros. Ez dakit izena, badakit, horren baina ziren ez. Eta hori oroar gertatzen zaigu, daukagula monumentoak eta plazak eta olako erreferentziak jakin gabezagatik. Eta hauek kriston balorea daukate jakiteko zer gertatu zen eta zergatik garrantzitsua dan guretzat. Batez ere gure historia agertzen ez delako. Besteena bai, normalen erresago da jakitea zergatik dago reina regente dola, baina gure amaiur eta hori eta olako gauzak ez dakigu. Eta orduan, hor kontatzen duguna da ze gertatu dan, eta horretarako da komikia. Hori izan zen helburua eta baita ere liburua, komikia guk egin genuen, oso laburra da, pentsazazue gaztentzako egin zela, behintzat olako nozioa izateko, ez? Baina bestea, batek interesa baldin badauka, bestea liburua egina dago, batzuen artean, historialariak, idazleak, eta bar. Hor, Pello Monteano, Xabier Irujo, Iñaki Sagredo, olako izenak aurkituko dituzu, ez? Oso interesantea. Hori esan da, nik azpimarratu nahi dut, zergatik da, lehen esan dudana, ez? Memorialekuen garrantzitsuena da bere esan naia. Zergatik da memorialekua guretzat. Azken finean, gure historia, gure iragana, gure nortasuna kontatzen duelako, transmititzen duelako, ez? Kaso honetan, lehen esan dudana, ze esan naia dauka? Bueno, amaiurrek planteatzen da, Xabier Irujok hasieran esaten du, 3 alorretan, ez? Bata da, erresistentziaren simboloa. Hori ez da gure asmakizuna, dokumentotan horrela agertzen da, espainolek, gaztelua suntxitu zutenean, idatzita utzi zuten. Hemos destruido la resistencia navarra. Literalki. Osea, egon daiteke gauza asko, figura bat, personaje bat, ekintza, eta... Baina dokumentatuta dago, beraientzako resistentzia nabarra bere momentuan hori izan zela. Eta oso logika handia dauka bere historiarekin, ez? Kontatuko dizuet. Bestaldetik da, independentziaren simboloa, independentziaren defensaren simboloa. Eta gero, 3. planoan hori garbi da. Osea, horiek defenditzen zutena zen bere estadua eta independentzia nahi zuten. Horrez dago beste mezurik, ez? Oso garbi. Eta gaur egun gauzak beti nahazten dira eta adibidez agertzen da baten bat eta independentzian alde era komunista, era no seke, beti gauzak nahazten dira nahita. Bueno, kaso honetan ez dago olakorik. Eta 3. Hirugarren esan nahi edo puntua izan daiteke
Hoiek, igual, borrokalariek ez zuten izango garbi, planteamiento teorikoak, ideologikoak, noren alde ezakitzer, baina garbi zeukaten berea defendatzen zutena. Bere bizimodua, bere jendea, bere familia, bere euskera, bere herriko bizitza, bere kontestua, bere gizartea. Defendatzen zuten etxai baten kontra berea. Eta horrela ulertu behar da. Eta hau, ez da kasualidadea eta ez da esateagatik retorika moduan baizik eta hor pasarte bat gertatu zen eta horrek azaltzen du, ez? Eta izan zen, beraiek izan zutela hor, igual horretarako igual lehen da bizi kontatu behar da historia guztia punto hortara llegatzeko, ez? Baina, esango izuet, kontatuko izuet dena, hobea. Hau kokatu behar da, Amaiurreko episodioa, kokatu behar da Nafarroaren konkista. 1512an, osea, 10 urte lehenago, Albako dukea, etorri zan, okupatu zan Nafarroa, kriston triskantza egin zuen, sartu zen, esaten dute, 14.000 gizonekin Iruñean, eta Iruña garai hartan, izan zitekeen, igual, 6.000, 8.000 biztanle. Osea, soldado, biztanle baino 2 aldiz. Kontutan izateko. Orduan, izan zen alobestia, garai hartan Gaztela, Aragoi, eta ja Espainia momentu hortan agertzen ari zen imperio bezala, eta Mexiko hain zuzen, fetxa beretsuetan, Amaiurreko fetxa beretsuetan, baina ja Granada eta ja Espainia sortzen ari zen imperio bezala. Bueno, hor kokatzen da. Kanpaina hori egin genuenean, planteatzen zena izan zela entrega voluntaria, edo adhesión voluntaria. Kriston borroka horrek iraunzun 18 urte fisikoki, borroka zuzenak eta hori igual gutxiago, 12 urte edola, baina batez ere izan ziren 3 kanpainetan. Lehendabizikoa 1512ko konkistaren urte berean, erreakzioa izan zen, etorri ziren Nafarrek Bearnesekin, Gaskoiekin eta frantses aliatuekin, saiatu ziren Iruña setiatzen, ez duten lortu, besteak etorria ziren bere armada guztiarekin, eta azkenean atzea jo behar, eta bakizue, Belateko batalla, eta episodio horiek kokatzen duzue. Bitartean gertatu ziren borroka asko, Lizarra, Tutera, eta bestea, eta bar, desmontatu zen nolabait estadua eta hori, okupazioa eman zan, eta handik 4 urtetara, Fernando el Falsario, el Católico, Fernando, erregea hil zan, eta bera zen horko guzti horren estratega. Eta oso nabarmena zan, oso famatua, eta orduan Nafarrek pensatu zuten, bera hilda, aukera izango zutela, berak azken finean, bera erregente zen, erregina zen Isabel, eta usten zuen utxune oso importantea, eta pensatu zuten, momentu egokia zela, berreskuratzeko, bere independentzia berreskuratzeko, eta utxune hortan aprobetxatu, eta egurra eman zieten, osea, 1516an, bigarren ekitaldia, bigarren erasoa egin zuten Nafarrek, eta desastre izan zen. Amaitu zen, harrapatu zuten Pedro de Navarra, Mariskala, eta desastre. Eta handik 5 urtetara, fetxa hauetan ja, hurbil, Gaztelan izan zen kriston matxina da. Komuneroek, segurazki ezagutzen dezue, eta hori barneko historia izan zen, krisia eta hori, eta matxinada izugarria, eta orduan, Espainia, eta ordurako ja, Espainia, Imperio Espainol zen, bere indarrak bildu zituen komuneroen matxinada kontrolatzeko, edo geldiarazteko. Eta orduan, bere indarrak metatu, ekarri. Eta orduan, Nafarroa gelditu zen, pixkat, inalbiz, airean. Eta orduan Nafarrek aprobetxatu zuten hori altxatzeko. Prestatu zuten ejertzito bat, frantsesen laguntzarekin, hau 3. kanpaina honetan, eta Donibane Garazi hartu zuten, eta handik ja sartu Pirineotik eta hori bazeto zela, hori baino lehenago jende altxatu zen. Eta matxinatu zen Nafarroan herri guztiak. Eta libratu ziren herriak ejertzito etorri baino lehenago. Izan zen matxinada orokorra. Adibide gisa, Iruñean, bertako jendea matxinatu zen espainolen kontra, espainole bazeukaten olako kuartela edo olako akuartelamientoa, eta han zegon Ignacio de Loyola, famatua.
Eta orduan egurra eman zioten, zauritu zuten, bertako jendea, ez armada. Eta, bueno, badakizue, beste historia bada, baina momentu hortan eman zen, ez? Hilabete batez, Nafarroa independente berriro izan zen, hilabete batez, espainolak iaz egin zuten, Nafarrek hartu zuten dena, baina, bueno, hor ere frantsesak zeuden tartean, eta frantsesak sartu ziren Logroño, sartu ziren, nahaztu ziren, eta orduan horrek eman zien denbora espainolei berriro etortzeko. Eta komuneroak garaituak zirela, hartu zituzten, eta eraman zuten, esaten dute, 23.000 soldaduekin, komuneroak, soldaduak, eta kriston armadarekin. Eta orduan hori eman zen, Nafarrak eta espainolen kontrako batalla, noainen, eta porrota izan zen. Hor militarki Nafarroa ja desagertu zen. Eta handik ateratako, ies egindako soldado batzuk, Nafarro batzuk, hartu zituzten beste tokiak eta hori, eta beste artean Amaiur. Eta Amaiur ordurako bat zeukan bere historia. Baina hartu zuten, noaingo bataia izan zen, 1521, ekainaren 30ean, eta handik 2-3 hilabetetara Nafarrek hartu zuten Amaiur. Ordurako Amaiur aldatuta zegoen. Hasieran Amaiur zen dorre txiki bat, hori komikian kontatzen da. Hasieran zen, hori mendiko torre bat, bideak kontrolatzeko, eta zen torre bat, ez zeukan olako garapen handirik. Baina espainolentzako hori barneko gaztelu bat bihurtu zuten Frantzia kontrako, ze ja Lapurdi, Frantzia zen, eta orduan jarri zuten, garai hartan espainolek eta Frantziak ziren bi imperio nagusiak. Eta orduan euren arteko muga beroa, frontera caliente. Eta orduan gotortu zuten Amaiur al limite, eta egin zuten kriston gaztelu txarra. Hasieran ez zuken olako defensarik. Orduan, Nafarrek hartu zuten 1521 hartu zuten gaztelua zen, gaztelu potente bat, errefortzatua eta garai hartarako prestatua. Horregatik gero aguantatu zuen horren beste. Eta hortik aurrera, 10 hilabetez mantendu zuten hor erresistentzia, nolabait gaur egun esango genuke como un foco guerrillero. Hor kontrolatzen zuten inguruko lurraldea, Baztan, iparraldea, eta egiten zuten olako korreriak, eta egurra ematen zuten espainolei 10 urte horietan. Espainole zeuden, hilabete. 10 hilabete horietan. Espainoleak kokotaraino zeuden, eta montatu zuten berriro olako armada itzela, bildu zuten han zeuden Nafar batzuk, aliatu batzuk, gaskoiak, lapurtar batzuk, frantsesak ere, aliatuak ziren, eta orduan, espainolak bildu zuten 6.000, 8.000, 10.000 historialariek daukate, bakoitza badauka Peio Esartek esaten du 12.000 zirela, Peio Monteano esaten du 6.000 izan zirela, eta bakoitza badauka bere dokumentoak, diskutible, baina, gero badaude gero distorsioak, eta badauka bere logika, baina, ez naiz hartu gortan. Asuntoa da, prestatu zutela olako armada, fetxa izan zen, Uztailaren 3an, urren urtean, 1522ko Uztailaren 3an, atera ziren takoneratik, olako armada, jun ziren belatetik, kainoiak eta arma berriak eta pasatzeko ez zeukaten biderik, eta jun ziren bidea irikitzen, mendian, eta azkenean, 10ean edola, ja zeuden han, Elizondon, Amaiurren, eta hori. Eta egon ziren, astebeteko setioa, bombardaketa, eta kainoiak lehertu ziren bestea ezin, gaztelua itzela zan, oso ondo montatuta zegon, oso indartua edola, eta orduan, azkenean, espainolak lortu zuten, naiz eta resistentzia aguantatu, lortu zuten mina bat jartzea bere arresian, lehertu eta horrekin erori zen defensa eta horrela lortu zuten sartzea. Baina hor badago bitartean gertatu zen anekdota bat edo gertakizun bat eta horrek ematen dio esan nahi handia. Eta izan zen, hor zeudela, izango zirela 200 olako soldadu, ez?
Baina ikusi zutenean, bazetozela espainolak eta informeak bazeuzkaten, ze hor agertu dira gero datuak eta bar, ikusi zutenean, noski, ez zentoki komodoa gelditzeko. Eta orduan, frantsesak, gaskoiak eta bar, alde egin zuten. Erabaki zuten, ez zela momentua hor, olako armada baten kontra, 200 tipo, 6.000 edo 10.000 lagunen kontra, ez zela momentu egokia, eta alde egin zuten. Eta Nafarrek berriz, erabaki zuten gelditzea. Bereentzako simbolikoa zen hori, bere resistentzia hor zegoen kokatuta, eta simbolikoki gelditu ziren. Bakarrik Nafarrek. Bakarrik erabaki hori mantendu zuten Nafarrek. Horregatik esaten dut, beraiek defendatzen zutela bere bizimodua. Han zeuden guztiak ez ziren, ez mercenario, ez aliatuak, ez komunistak, horrez dago distorsiorik. Garbi, gelditu ziren bakarrik eroak. Oia, los tumbos. Eta horregatik simbolikoki hori defendatzen zuten berea, horregatik gelditu ziren. Esperantza zeukaten, lortuko zutela aliatua, jendea mugituko zela, eta ez dakiz zer, alperrik dena. Baina azkenen horrela eman zen batalla, eta aguantatu zuten, egon ziren astebete, txikitu zituzten, borroka izan zen itzela, kontatzen da neurri baten, Amaia Ballesterok egindu, Ballesterosek, bera da, marrazkilaria egindu lan polita, hasieran ikusi duzue irudi batzuk eta hori, oso gordina da borroka, dokumentatuta dago, eta, handik harrapatu zituzten. Badago beste anekdota ez, beste zirkustantzia bat kontatzeko, eta da, juntzen ejertzitoan zirela, gaztela zarrak, esaten zutenak, castellanos viejos, fidatzekoak, eta besteak nafarrak. Batez ere, behamondarrak, eta bar, jendea mobilizatua eraman zituzela. Baina espainolak ez ziren horietaz fidatzen, eta erabilizituzten inguruko lanak egiteko, aprovisionamento, babesa, eta bestea, inguratzeko zona, baina erasorako bakarrik gaztelarrak. Beste eta ez ziren fidatzen, eta logika bazaukan, noski. Ze euren artean, Nafarra azken finean herri txikia zen, eta behamondarrak, agramondarrak, baina herri berekoak ziren. Parientea, familia, eta bar. Eta orduan, hoize, harrapatu zituzten, eta eraman zituzten bizirik gelditzen zirenak, eraman zituzten Iruñara. Ja bidean batzuk ihes egin zuten, atera ziren, eta orduan, bengantzan nik uste dut, edo auskalo, Pello Monteanok esaten du beste gauza bat, baina horko buruzagia edo kapitaina, Jaime Velaz de Medrano, kriston historia zeukan Nafarroan, bera oso personaje interesantea badauka kontatzeko, izango zen beste dozen herritan, izango zen Braveheart edo olako figura bat, eta hil zuten. Pozoindu, ez dago garbi, bera eta bere semea. Eta berriz, beste batzuk, ihes egitea lortu zuten. Horregatik esaten dizuet, espainolek bazekiten zergatik ez ziren fidatzen. Osea, hor konplizidadeak zeudela alde guztietatik. Hori da gutxi gora bera historia, eta horregatik lehen esan dizuet, hori dela independentziaren ikurra, erresistentziaren ikurra, baina baita ere, herri baten bizimodua eta binkuloak eta guzti horren ikurra, horiek dira. Eta bere historian hor dago logika. Gero, beste plano baten nik, eta ez naiz gehiegi luzatuko zen, nik nahi dudana da aurkeztu eta galderaren bat baldin baduzue kontatu, egin. Baina badago beste detalle bat, hor, bideoan ikusten dena, eta da, orain dela 100 urte, Iturralde Izuit eta Arturo Kampion eta horiek, sortu zutenan toki bat, monumentoa, memorialekua, eta auta bestea, eta hori ez, eraiki zuten. Handik, urte batzutara, polemika izan zen itzela. Polemika, batzuk kontra, Victor Pradera egin zuen kriston lana, eta bestea. Eta, juntziren fatxek, eta lehertu egin zuten monumentoa. Lehertu, baina lehertu. Ikusi behar duzue argazkiak ikusteko, ez zela, arrizko monumento bat, eta plano, gelditu zela. Juntziren lehertzera eta txikitzea. Horrek esan nahi du, olako gauzak importante direla, mina egiten dutela, eta memoria hori bizirik dagola. Memoria dagoen bitartean, oraindik arma politika gaurko arma dela.
Ez da iraganeko historia, baizik eta memoria gaur egungo historia dela. Orduan, 1900 eta 31 izan zen, lerketa hau, Errepublikan uste dut, ez? Ez dakizu. Nik uste dut 31 izan zela, lerketa, eta, bueno, gero gerra eta bestea, eta hor gelditu zen. Eta Franco hil zenean, herriko jendea berriro martxan jarri zuen olako ekimena, eta lortu zuten fondoak eta hori, eta berreraiki egin zen. Bueno, hor ere, borroka ikusi zuen, horregatik jarri dugu herriaren ekimena, nola ibili diren, ze ekintzak egin dituzten, nola guretzat oso esanguratsua izan da, memoria alorrean zelan egin duten herrikoek. Beraiek hartzen dute gai hau, eta bueno, balore ematen diote, eta guretzat hori interesante da. Eta hori da gutxi gora bera, gero, etortzen bada Peio Monteano edo Asisko horiek egin dute liburuak eta hori, eta kontatuko dute gauza gehiago. Baina nik nola etorri nahi zen bakarrik komikia orkestea, eta liburua, hori kontatzen dizut. Hoiz eta galderaren bat baldin baduzue, baina komikia hor daukaze. Eta liburua. Ez badago galderarik, horrek esan nahi du oso ona naizela hitz egiten dena. Bale, besterik gabe, eta... Esan duzu, gaur egungo aktiboa dago, eta hauteskundetan, hauteskundetan sartuta dago, eta garai horretan zuk ikusten duzu, alderdi politikoen aldetik eta hori hauteskundetan eta aktiboa dirula, ez da behatzen dut hori. Bueno, nik adibidez, hasteko kuestionatuko nuke gaur egungo partiduen eta hauteskundeak eta hori politika denik. Hori da, ariketa bat, politika beste gauza bada. Baita ere barne izan daiteke, baina, bueno, igual honek ez du zer ikusirik herri baten konfliktoekin, arazoekin, beharrekin. Osea, bueno, hori hasteko. Edozein kasutan, ikusi duzu politikoak pasaren urtean egon zirela abertzaleak, baskista direnak, eta hori denak pasa zirela Amaiurretik. Hori izan zen, izugarria. Pasaren urtean, politikoak ere jun ziren. Guretzat oso esanguratsua, zen ni badakit politiko ara baldin badoa, da berak dakielako horrek balorea daukala. Eta jenden aldetik, jendea begira dagola. Eta beraientzako da aktibo bat. Bestela ez ziren jungo. Aurreko kanpainan, inor, ez zen jun, inora, guk egin genuen manifa bat Iruñan, esateko Nafarrentzako konkista izan zela, eta datuak antzeudela, eta bildu ginen, 25.000 persona, edo gehiago igual, izan zen itzela. Politikorik ez nuen ikusian. Gaur berriz ikusi ditut Amaiurren. Osea, nik uste dut badala aktiboa. Eta baita ere, lehen esan dizuena, nola lehertu zuten bere momentuan. Eta kanpaina horrekin jarri zen martxan talde bat, Nafarroa Bizirik. Eta Nafarroa Bizirik izan zuen ekimen bat, besteen artean, izan zen, olako gaztelutan, azken finean gazteluak dira memorialekuak gaur egun gure herrian, eta hori, jarri zuten, herri bakoitzean, gaztelu bakoitzean jarri zuten plaka bat. Azero korten, egindako plaka bat, eta hor kontatzen zen, izena, datuak, fetxak, eta ze historia zeukan toki bakoitza. Atzetik etorri dire fatxak edo, ez dakigu, eta jundira rotaflesekin moztera. Horrek esan nahi du, beraientzako ere hori inkomodoa dela. Zu kontatzen duzu, herri honetan gaztelu bat izan dela, eta olako historia, eta olako nortasuna ematen dio herriari, ze Nafarra zela, eta bestea, eta baten bati molestatzen dio. Nik uste dut hori oso esanguratsua dela. Ya está. Eskerrik asko. Kitxo? Eta galderarik? Bueno, ni gai honen inguruan jakitura ez naizenez, hartuko izkizun liburu eta komikia, así que, bueno, eskerrik asko nea etortzagatik, eskerrik asko horlako hitzaldia emateagatik, eta bideo oso interesgarriak erakutsi dizkiguzulako, eta, bueno, laizten arte, orain dauzkazue hemen komiki eta liburua erosteko, ni bat izango naiz, eta, bueno, eskerrik asko, hemendikan aurrera, bihar daukagu beste hitzaldi bat, iganden daukagu beste hitzaldi bat, eta iganden daukagu akustiko elkarrizketatua, berriro. Besterik gabe, eskerrik asko etortzeagatik,
txaloro bat guztientzako. Marruma kulturala.